Argazkilaritza saletuok martxan duzueia da fotoka sariaren edizio berria. Argazkilaritza lehiaketa honen oinarri guztiak eta informazio zehatza 3w fotoka.eus web atarian duzue. Laburpen modura esan, bi teknika modalitate daudela lehiaketa honetan. Bata teknika baldintzatua eta bestea teknika librea. Eta bi gai nagusi, gai librea eta Urdaibaiko altxorrak. Teknika baldintzatuan ez da onartuko irudi edo irudi zatien alterazio edo manipulaziorik. Hau da, fotografiatu denak argazkian isladatutako errealitatea erakutsi beharko du ahalik eta fideltasun handienarekin. Teknika librean, argazkiaren prozesatze eta teknika mota desberdinak onartuko dira. Argazkietako gaiak esan bezala bi gai librea, hau da, edozein gai eta Urdaibaiko altxorrak. Lan sarituekin erakusketa burutuko da Gernika Lumoko kulturetxean eta Argizaiola sarirako ordezkapena jasoko dute saritu hauek. Izen ematea martxan da eta irailaren 19an bukatuko da. Lanik onenak irailaren 19an arratsaldeko 7:00 emango dira ezagutara. Esan bezala, sariak, izen ematea, oinarriak eta baldintzei buruzko informazio guztia fotoka.eus atarian duzue. Animatu eta parte hartu.